Luzera. ¿Cómo fillaste? Ondo, zelan zu? Ondo? Oso guapo, ilepaindegitik pasada. Fiu. Ondo. Eskerrik asko. Gure aitak beti esan izan du. Ilea moztu, dagoen bitartean. Datozela, gure lehiakideak, pasa barura, favore. Itxasne Dani, Idoia eta Ana, Ane eta Einaut. Dira faseak. Bai? Gero esaten du, eta gero zaindu kopeta, ondo? Bai, Ze kopeta gartzen du, gero eta azalera handiagoa. Itxasen eneritz, zuek ere ondo orraztuta, noski? Bai, ez da? Lamiak bezala, zakuari deika. Ea etortzen den, momentuz ez du nahi? Ez. Gerturatu izan da. Bai, oso gertu bai. Mamiekin ikutu ere egin dugu. Amago bat induela. Bueno, 3.000 euro, bikote, Oso ondo dago. Esango nuke Eneritz horrekin, gidabaimena eta 3. eskuko auto bat. Bueno, 4. eskuko ere bai. Bai, arazo gehiago ematen ari zaigu gidabaimenarena, ez da? Bere hortan. Ez dakit, ilaski, oinarrizko kontzepturik errepasatu nahi dugun. Asieri da... Oso gidario nada, Asierako... Ilaski gidario nada. Nire gustatzen da, aztazko. Kilometroak ere... Bai, da, pentsateko baliogarrize. Benetan, zemat baliza dago ez dakit? Lehenenguen atarata dana, gidabaimenak, ze presupuesto behar da. Uf, dakit. Hori guraso pate joro. Bai? Duan ez duzu, Bueno, ala ere, 1.000 euro, 1.200. Gehiago izango dira, igual, Depende, paperak berriztea... Berriztu barik, dana ondo eginda? Hori dakit. Autoeskola legala bada edo, pero horren arabera ere tarifak askotariko egongo dira, noski. Itxasne, zuk zer diozu? Bueno, niri kostatu zitzean, baina baukat. Zumarren, ateratzen dut? Teorikoa lehenengoan eta praktikoa 3. Hirugarrenean, askotan esaten da, ez da? Bai, bueno. Miruzen zakua lortzeko saiakera, 3. Egin genuen ja, 3. ere, pasada. Etorriko da 10. Batek daki, gaur akaso, animo bikote sorteoan. Idoian hase moduz. Eta idoietan esaten, 3. geu. Esaterako? 3. saioa guretzat eta finalera geu ez esate baterako. Sokatiran ezin idoian aurre egin. Baina, bueno, programan behintzat leku hartute bai. Gero eta beto, idoia, sentsazioa? Ana, barrutik, gero eta beto. Bai. Gero gainera, bion izena ere ondo Idoiana, gustatzen zait, ondo uzartzen da. Itxasne eta Eneritz ere bai, baina Idoiana, ja segituan ateratzen zaitu. Gero badakigu beste datu bat emango etzu. Idoiana bikotearena. Bai? Gure jantoki ezagutu dute. Eta? Pasatzen du, azterketa. Bai, aitzongitz egon dena eta aitzona gainera. Eta ona, ondo. Zuek aritzen zarete, higiene, ikuskaritzan, arrisku prebentzioan, jana eta beste, hemen ondo. Bai. Eta gainera goxoa. Ze hori ere garrantzitsua, bai, higienea, bai, baina gero ona ez badago, zertarako behar dugu. Martina, onena. Dana. Kaguarrilla, oso onak. Bai. Ba, animo, bikote, ez da? Edo? Bai, parkatu. Zorte hon, eta hori guzti, ere ez duzu behar zorterik? Bai. Nahi duzu? Ba, zorte hon, arduan. Zorte hon, ez da baitu esaldia, bai. Ane eta Einaut, ongi etorri? Eskerrik Zer asko. moduz? Ondo. Nondi gatoz? Zazpikan. Txan. Auzoren batetik, zehazki, edo aipatu beharreko? Michelena ni. Michelena? Ni herritik, zentruan. Herritik, Herritik herrirako. Herrian bizi. Herritik herrirako, ondo. Eta, bueno, batu gaitu herritartasunak eta zenietasunak ere, bai? Zuek zarete? Lehenbuzuak? Betitik? Bai. Hori, ez horrek urtean erabaki erben, azait ezena, hortan. Montre, lehenbuzuak, bagoitza zertan ari, kurrikulumari dagokien ez eta, ikasi, ze ikasi dugu? Gizarte hezkuntza, lanen nagoen. Bueno, umeak ez den nolabait. Bai. Egiten duzu lan? Jangelan. Ikastolago jangelan. Begirale bezala, bai. Horre, begira, lotuta Idoia eta Anaren ofiziarekin berriz ere. Bai. Higieneaz ez zara arduratzen zu. Zero. Gehiago da, jandezatela denetik eta... Bai, bueno, dana garbi. Bai, bueno, Protesta asko izaten da? Gutxi. Nik DBH-ak eta nahiko gutxi, nahiko ondo. Bueno, DBH ja. Ardo trago bat edo, eta beste... Kalimotxu. Bai, beste registro batean aritu darra. Einaut zu berriz? Ni politika zientziak ikasi nituen. Eta, alkate? Ez, holako asmoik ez. Ez, gero lanian larrialditako koordinatzaile bezala. Ambulantziak batetik bestea bialtzen. Begira. Politikatik ambulantziana. Bueno, altzana. Batzuei gertatu izan zaie, Ambulantzia politika da. Baita ere. Politika da nada. Zu gehiago logistikan esango dugu. Hori. Ados, oso garrantzitsua. Nolatan animatu gara, Ane?
Ni berez, nera ezpakin etorri ernun bizkia dakatela. Animo einaut. Ez. Bigarren platera. Bikotek idea. Ni beriare bai, Baina, bai. vale. Eta egun baten amonan txena eginean bazkaitan da esan jute da miluzea, erantzun. Venga, nik egogu bazkat. Horako zozi izan zen. Ondo? Bai. Lehengusuak amonaren etxean, Bai. gainera. Hori da. Horrenik ere joaten zarete? Sekulako plana. Putera. Izena nola du? Pilar. Pilar. Bueno, Zarauzko legurik onenetako hau bezala. Bai. Pilar, zonaldea, musu bat, Pilar. Amuma da nahi musu, bai. Bilobak animatu eserik noski. Eta Sofatik. zorte hon, bigote Bai, ondo eskerrik pasara. asko. Bazuek. Ongi etorri, eta ondo entzun. Luzeko zakudan, Bo. 28.500 euro! Zoratu. Honeta izoratute. Indartxu datoz. Indartxu datoz, honek. Ze polita, zubi musu. Zubi musu ikastolati, bilagonago laguna gaur hemen. Zubi musu, polita da, Txaloak ere. Bai, zer bada. Badagor. Musu asko zeuen artien edo ez? Ez. Eta zubiak... Bueno, dela. Ongi etorri zuek. Bai, hori da. Eta anen jaut, zeuek hasiko zarete aukera egiten, zer nahi zui zeuentzat, potokumeak triboren berbak edo ikusi makusi? Ikusi makusi. Zeuentzat, Oso ondo. ikusi makusi. Itxasneten eritzi, Tribuaren berbak. triboren berbak, Eta bertxotan. Idoi eta Ana, oso ondo. Triboren berbak, itxasnen eritz, denpora, bihotza, Taup. balantza, Tikitaka. bihotza, Taup. balantza, Bimili bombolo. errota, Errota. errota, Tikitaka. ostoak aizean, Kras. bihotza, Taup. balantza, 2 mili bombolo. errota, Tikitaka. ostoak aizean, Kiski kaska. bihotza, Taup. balantza, Bimili bombolo. errota, Tikitaka. ostoak aizean, Kaskas. bihotza, Taup. balantza, 2 mili bombolo. errota, Tikitaka. ostoak aizean, Pir. estula, Tuju. Do. Pir. Hori gozatzaigu. Horain, izularena. Tuju segituan, Bai. Sartu da hori ere. 50 puntu bikote. ondo, Idoi Ana. Bakarrik ateratzen da. Idoi Ana. Bertxoa ere jaso alaxe aterako da. Espero. Txirritatxo gaia eman da. Prez bikote? Bai. Hemen txegitzak eta oinak. Urduri dabil txirritatxo, Erne? epa, Oposaketen. Azterketetan. Jarri oigara. Urduri. Asko ikasi arren. Edozein. Geratu daiteke. Zuri. Barkatu ez dut asko. Ikasi. Galdetuko diot. Ari. Etxamina gainditu. Badut. Izango naiz. Ile zuri. Bui! bueno, Ia, amarrekoa esan dut, bai, Bai? bi gauza egiteko zapata zara? Segulagoa. Markagailua eta... Epa! Pena, idoian eureko egitez, baina 70 70 puntu. No. Hanekin haut, ikusi, batetik sortzira, musika, instrumentuak. Gitarra, teklatua, bomboa, txindatak, oboea, biola, tuba, saxofoia. Oboea, ane. Zazpi. Gitarra, inaut. Bi. Teklatua, Bi. tuba, Zortzi. bomboa, Hiru. saxofoia, Bat. Zortzi. Inaut, inauten txanda, Zortzi. biola, Bi. txindatak, ane. Lau. Oboea, Sei. gitarra, inaut. Bat. Teklatua, Bi. tuba, Bost.
Bomboa. 3. Saxofoia. 1. Biola. 6. Txindatak. 4. Oboea. 3. Gitarra. 1. Teklatua. 2. Tuba. 5. Lastima, Guk estrobozu egin, aukeratutako proba hortan, ez da errazena. Punturik ez, lastima. Hasi baino eskaregi. Lasai. Lasai. Bueno, lasai, animo, esango dugu. Mintzio batzuk? Platoa pixka bat girotzeko? Ez dago beharrik gaur ondo ari gara, baina... Ondo. Segi dezala festak, itxasen eritz, Idoia Ana bestaldean. Gozen iruko baten bila, denbora! Kafia. Esnea. Azukrea. Infusioa. Horma. Bai, izotza, bai. Bale. Motoa. Ondo? Bizikleta, makilla. Hotz. Hor. Portaventura. Dideia? Ez. Osa, Portaventurako. Kusi. Bai, eritz. Magoa. Ez. Pankarta. Bai, manifestazioa. Bai, pankarta. Gatua. Eta xagua. Kantua, atzaparka. Atzamar... Atzamar egiten pertsonari. Jabetzi, ondo, bai. Osando, hartulekuen. Manifestazioan, geratu gara. Ezkenekin horien pankarta. Dago berriz DJ bat, edo magoa, edo. Zerre gabiltza? Ondo. Momentuz ez dugu behar gora miluzeko pankarta. Momentuz. Beharra izango bagenu zuek. Manifestazion parte hartu nazionala, bai. Ederto, danak, 60 puntu! Atxikimenduen. Hori da. Denok Bilbora. Denok Bilbora. Hori da. Kike aurrean. Noski. Da geu. Baita, Gora miluze, ondo. Idoia Ana, etorriko zarete manifestaziora? Bai. Bai, nahi duzuena. Azartu lekua mesedez, Aneta Inaut bestaldean. Sautza, bota, Beldurri gabe. Ados? Ia ba, denbora. Bai. Borobila. Ahoa, Nola, musika jartzeko. Hori. Diskografo bat... Zer da? Ez dakit ez nahi. Disko viniloa. Viniloa, bai. Pintzak, entzun, teleoperadoria, Mikrofonoa. aurkezlia, pertsona, entzun, mikrofonoa. Audifono bat. Ez. Nola egiten duana? Kantatu. Antxon. Irratia. Irratiko esataria. Hori bai. Txikilla, iratxua, zazpiratxuak, edurne. Edurnezu eta zazpi potxa. Ipotxa. Bai, hori da. hartu lekuen. Zein! Zazpietako zein! Zarra da majue. Bai, ez Bueno, da, da. mutuek. Bakoitza dauka bere Mutuek zera, txaparik ez ez da. da sartzen bez. Hale ere, ondo. seinalatzen hasita irrati esataria, inazki, Zeue bai. Zeue iago. Eta zu gehiago. Bio gozo ondo, eta zuek ere bai. Edurne zuri gehiago ipotxatzen. Bai, hori da, ez. Ja, ipotxekin ez zara akordatu. Ez du bali horretarako. Hanen jaut, prest? Hartu lekua ba, itxasen eta eneriz bestaldean. Hirugarren erronda. Hirugarren hirukoa, akaso? Bazen, denbora. Hula jopa. Oso ondo. Bai, Ustaia. bai. Dardoak. Baita ere. Bai. Abeslaria eta publikoa, ikuslea. Bai, baina Jueza. behar dugu zerbait, Opera kantantea. Hori bai. Eta ikuslea. Oso ondo. Ikusilari non dine? Ni joan itzemein, Euskaldunara, ondo, luze, Bai. Hori egia da. Bai. Eta azpitituloekin, eta jarraitzeko ere mardula, esango dugu. Proposamen mardula, baina ikusgarria. Musikuk eta zuzenian? Bai, antxe, Euskadiko orkestra zen. Fosan. Bai, Fosan bertan, Ze eta ondo, lagun bat ere guau, bai ze politxe, tartean. bale, bea. Egia da, mikrorik ez dela izaten. Ez. Ez, bueno,
Hori da horrela, ja, ni jarrita. Baina danakaz, ederto, 60 puntu eskola zaituzu ondo. Aprobetxatu nuen gainera, operara joan eta baneukan estrenatzeko monokulo bat, erabili gabea. Eta erabili izan duen? Oso, bale? Fin. Urrenguen, gogoratu nitaz. Bale. Itxasnen eritz, eroglifiko batzuk. Igual beharko monokuloa. Monokulo behar, Bi. itxasne, eneritzatara, zegoena. Eta, badatorre lehenengo eroglifikoa denpora. Jaso dut, zure gutuna. Elton John, Jan... Bale, hor dakuz. Bujan. Bu, bada erantzunan esati. Eltan, bueltan. Bueltan, bikain. Mamuak bu, eroglifikoetan. Elton John, eta Elton O hori agaitzeko errezkatute Eltan, bu, Eltan. Bueltan, ederto. Kondo? Bigarrena, denpora. Askura baduzu. Arraskatu. Ez. Arraskatu. Jo. Ia? Koak. Jo. Ez? Akan, jo. Antzera? Kak. Jo. Ui, esan. Akan, jo. Ez? Ankan, jo. Ez. Joakan. Akan. Jo ez, ka hori... Askat. Ka hori nolakoa da, agertzen zaigo batzutan formula hau. Az, egindako ka bat da. Az, ka, egin. Azka, jo. Azka egin. Azka egin. Bai. Zue proposatu dituzue bestelako alternatibak ere, baina... Hau behar genuen, azka egin zuek ere, animo. Berroita mar puntu bikote. Idoia dana eroglifiko pare bat. Bai? Zamatukuz. Lehenengoa, tempora. Zurbil duzu. Bisaia. Bale! Gutreak, zaiak, bi guzta ditugu. Bi, zai, bikain. Doia. Saia bezala xe, zai. Zentzu, uste duzu? Zan dut, saia, zai egoten da, presaren zai, baina egia esaldia saia bezala zai, Antxoni embolia batek eman dio, baina ez. Saia bezala, putra bezala zai. Bai oso poetikoa izan da. Ba, saia bezala, zai. Kontuz, Euskadi literatur zariak. Kontuz, bigarren eroglifikoa denpora. Giarrak geratu zaizkit. Tuta bukaera. Bai? Ubelduta. Tuta baderantzunaren zati, zer da? Zer da? Bai. Uzkurtuta. Bale. Eskur bat ikusten dugu, eskur. Hori, ugaitxik aldatzen dugu, uzkur. Ba, tuta, barik ez, tuta bai. Uzkurtuta, bikain. Oso ondo? Urrezko eskur. Eskur, egon puntu, ondo bikote. Bateo, no, zero baite. Eskur, urrezko. Bai, klaro. Hana zein hau, eroglifikoen txanda? Zer? Zer gustukuek? Bai. Bai, ondo. Eskerra gainotek bai entzun duen. Ondo. Bitu bi eder hauek zegoentzat. Lehenengoa denpora. Nola egingo duzu, arraina? Sal. Bai? Saltxan. Oso ondo. Sol nota ikusten dugu, sol hori agaitzik ordezkatu, sal txan magoa. Artxila, murtxila, bai ez da? Bai, noski. The one and only, txan magoa. Bai. Kusi duzu ez zuzenean, noiz bai? Bai. Izi garriko hori. Bai, artxila murtxila zan. Artxila. Ondo. Bigarna, denpora. Aurpegian dago. Bemol, aza... La... Bai. Aza... Bai. Betazala. Oso ondo. Beta letra rekoa ikusten dugu, aza eta la nota, betazala. Oso ondo. Inautek egin du, artxila, mortxila. Eta bigarren ere atera, Egun puntu bikote, ondo. Zugile aski, ez tarri burraturik eta aspaldi ez duzu izan. Tarteka, gertaren zaizu, baina... Agotxik ez dut, ez da zuten, baina ez tarreko mina askotan. Errutinari horrela zaintzeko edo, gengibrea eta propoleoa eta... Gengibri oso nada, Bai. Eta hobea zer den badakizu? Zer? Gazta urdina. Ezarriarentzat, argazionen arabera bai behintzat. Begira, produktua, gazteleraz dio, garganta del Cares crema queso azul, euskaraz, eztarria zaintza gazta urdina. Eztarriko mina ugat, hartu gazta urdina, krema formatuan, kanpotik barrutik eman, garganta del Cares izango da, ruta del Careseko zatiren bat, edo izango dituzte animaliak, eta
Eztarri zaintza, Gazta Urdina. Eztarri zaintza toperan egu honetan, Bihartik aurrera mundu guztia, gero usaia izango da, bazterretan. Datorrela Miluzeko eskuaren deia darra, mezu. Ja, altza? Aurrera! Oso do! ¡Qué susto! No. Ondo zaude, ezta? Bai? Txalo beroa lagun honi beze. Itxasen erit, telebizarre magia, eta zezirrara, eta... Guazen lebiziko komoinaren bila. Hor, eseriko gara goxo-goxo? Bueno. Bueno, ez da plantxarra. Gazta urdin pizka batekin. Ondo. Zei herrialdetako bandera da argazikoa? Norvegia, Islandia, Danimarka, Suedia. Banderetan adituak. Bai? Danimarka. Islandia. Bueno, joan da. Ideiana. Norvegia. Islandia. Hori bai. Azteko te batzuk eta ze bokal. O. O? Bueno, Ez dago horik horik. ez dago. Itxasen eritz, entzun hau. Ahí ba. Noren ahotsa entzun dugu, bertsio dantzagarri honetan. Bob Marley, Aretha Franklin, Nina Simone, edo Eta James. Aretha Franklin. Rebotea. Nina Simone. Hori bai. Oso ondo. Ikusi zu dokumentala? Ez. Onari buruz. Bokala? Merezi du. Bai. Triste be bai, eh? Bai, ozaro gorra eta... Bai, oso ondo. Bai. Aurrera, zein ospetsuri egin diogu Zuma. Angel Alkain, Gorka Aginagalde, Iker Galartza, Iban Garate. Gorka Aginagalde. Zuzen? Ondo. Bokala? A. Segi balanean. Neguan. Nola du izena Amaia Zubiriak abesten duen kantu honek? Bertsio etniko honetan. Ondo? Azeri dantza, asto dantza, otxo dantza edo oilo dantza. Azeri dantza? Ondo. Bikain. Bokala? I. Neguan. Hor eseriko gara goxo-goxo. Eguzkitan. Laugarren erronda. Gainezka. Komoina lortzeko aukera oraintxe. Bikote? Bai? Azken errondara saltoa. Nola akabatzen dute sorgina Hansel eta Gretelen ipuinean? Txokolate lapikora botata, labean erreta, otxoak janda edo karamelu bastoia jota. Bau, enekienik hau, da urpine badakit? Bai? Ahí ba. Labean erreta. Gure bertsioan bai bintzat? Guau! Bai, errauzte gira. Sorgina? Eguzkitan daude. Guau! Bokala? Eguzkitan dauden terrazak neguan jende... Bai, askatuko dugu. Nahi duzenean. Eguzkitan dauden terrazak neguan jendez gainezka. Goxo-goxo. Bai. Komo gina. Goxo-goxo. Ondo bikote. Ideiana bezarron beste, beharko genuke, eutxi eskuari, komo bina? Eskuratu, aldala? Bigarren eskuak dio. Zergatik auspotzen duzu negozio ilun hori? Nola du izan argazkiko idazleak, nor da? Kateixa Agirre, Itxaro Borda, Mirena Gurmeade, Arantxa Iturbe. Arantxa Iturbe. Errotea? Itxaro Borda. Bai. Eski. Eta bokala? Erre biekin batera? Lehen notik hasi gara. Idoiana. Ze talderen bertsioa sortu digu, adimentxuk?
Adimentsuri guztien zaio, Eurra, Jose Luanaiak bendeta, esne beltza urtz. Esne beltza. Ondo. Ongi etorria, zuzara nire poz guztien iturria. Bogala? Ondo? Zu berriro. Zergatik auspetzen duzun negozio ilun hori, urrengo ronda. Nola du izena New Yorkeko argazkiko etxe orratz famatuak. Empire State Building, Chrysler Building, Trump Tower, MetLife Building. Empire State. Ez da hori. Bikote? Chrysler Building. Ondo. Bai, zu autorea. Noiz bez? Segituan. Bialiko dizut argazki bat ertatik, Bai. Bale. Eta ekarri iman bat, New Yorkera due. Bai. Ez, no? Importa zaie pila bat. Aneri bai. Bai, eta? Laguntzuten egon New Yorkera due. Bai. Bokala? Etorri nahi gauzue publikoare gonbia duta, noski. Bokala. Bai. O. Orain bai. Nordu bantxonegaz New Yorkera zuetatik. Epa. Bale, zuek ordain duta, diot. Epa. Gonbia duta zuete ordain zera, noski. Urrengo ronda entzun. Non si è fermato mai un momento. La notte insegue sempre il giorno ed il giorno verrà. Il mondo! Entzun dugun abesleren izena berke benuke Jimmy Fontana, Jimmy Somerville, Jimi Hendrix, Jimmy Hop, Joanna. Jimmy Fontana. Oso ondo. Bai, horixe. Beste gogal bat? Zaiak ere eskatzeko edo azken erronda? Askatuko dugu. Esan. Arrazako txakurra erosteak, txakurtegian utzi besteak. Bai? Bai? Zondo dina, zondo. Zarrazarrak ere beste imetze nahiko dute ba? Ia, komo dina lortzen dugu, hauxe hirugarren eskua. Kristo bezala geratu naiz. Ui. Nola? Zein beste izenez ezagutzen dugu Primula vulgaris landararen lorea. San Jeronimo, San Ziriako, San Josef edo Nardo zuzenean. San Jose. San Jose lorean, oso ondo. Ze politxet izen? Bai? Horiskak. Bokala? A. Eta aurrera entzun? Zio hau, Zein izan? Bai? Ze telesailetako da entzun duguna bestia. Zuzenean ez, Martin, bieta bat, jaunta jabe, goenkale. Martin. Bai, erixe. Zio ona, Ona. Telesailere, bai. Bokala? E. Ni hartu bintzen? Benetan? Danatan? Goenkalen, Martinen, Kikoskin danatan? Janta jabenez. Jaunta jabenez. Aurrera, bikote? Bai, ez. Enitzen jaio. Ja, zu ezin nintzen, jo benetan. Kainaberaz gain, hauetako ze beste landaretik lortzen da azukrea. Luzokerra, kuiatxoa, erremolatxa edo angurria. Erremolatxa. Bai, noski. Ondo. Bokala, ana inaut. I. Aurrera ingo dugu. Bai, izan? Edo? Bai. Ba, entzun hau. Bilaonako festak bat batean, platoan. Nola du izena entzun dugun musikariak? Sune, David Guetta, Avicii, Martin Garrix. Avicii. Ondo. Bai. Bokala? O. Kristo bezala geratu naiz. Esango dugu. Bai? Sabela content duena dago zoriontasunetik gertu. Kristo bezala? Bueno, gertuago. Zoriontasunetik. Komo dina, erto?
Hiru komodina banatu ditugu, bakoitzari berea, markagailuak momentu, 310 komodina, Arrantzudiaga Zarautzen, Lezaka Urdazu Birurogeita marretako komodina, Zarautz 380 komodina. Ez errebaki barik, zein da zuzena? Gure hurrengo proba, lehenengo errondan, itxasen eritz zebek erantzuten hasita, Norvegian dauden hiri eta herriak dira. Bergen, Oslo, Stavanger, Reykjavik, Alesund, Ljubljana, Lauterbrunnen, Trondheim, Tromsø, Tromsberg, Flam. Opa, jazki. Tromsø. Bai? Oslo. Hiriburua. Ane jaut? Tonsberg. Stavanger. Hiri nagusienetako bat hau. Bergen. Oso, Lauterbrunnen. hau Suitzan dago ba? Itxasen eritz. Alesund. Herri arrantzalea. Trondheim. Flam. Komoina erabili gabe, Oso ondo. Zuzena da! 150 puntu! Bigarren erronda, Idoia, Ana zeuek hasita, aldapan gora abestian agertzen diren hitzak dira. Mendia kalea, sorgina burua, harria kultura, lurra aldapa, salda eskultura, auzo. Aldapa. Bai, hor momentu batean. Lurra. Lurra zua eta ura, bai. Mendia. Horra zehazten da. Eskultura. Eskultura arraro. Ane jaut? Kultura. Ondo, Kalea. herriko kaletan, bai. Auzo. Oferrik auzo. Komoina. Bai, ezta. Komodinarekin, puntu guztiak biltzeko aukera. Eta burua! Tartzen dut maiz, 150 puntu. Zarautzera, ondo. Hirugarren erronda, Ane jaut, zeuek hasiko zarete, errukbi talde edo selekzioak dira. Wallabies, Abiron Bayone, Well Witchias, Cherry Blossom, BRT Menditarrak, Springboks, Hot Omelette, Atzuri, Sundays Well, Chicago Blackhawks, Iraurgi. Abiron Bayon naiz. Baionako talde zauna, bai. Chicago Blackhawks. Hokei talde baten izena da hori. Idoiana, Berrete Menditarrak. Bazandarrak. Ane jaut. Iraurgi. Saskibolo taldea da, hau? Idoiana, Komodina denez. komodina. Wallabies, australiarrak. Planto eginda ez daukazu sailkapena. Jarraitu beharko zenukete? Sunday Well. Irlandarrak. Akats bakarra dago. Atzurri. Italiarra. Springboks. Hego Afrikako selekzio, hau. Well Witchias. Namibiarrak. Azkena. Sailkapena honen esku. Cherry Blossom. Zuzena gara zebeko aurrera. Eta zuzena da! 150 puntu lezak aurdazu dira. Markagailuak horrela geratzen dira. Nadie
heldu da bazkena, 8. saioan, 8 saio. Arranku, ja, Zarauzko. Bueno, azken aldiko bikoterik emankorrenak esango dugu. Zer moduz bikote? Ondo, bai. Gazi gozoa? Triste, bai. Bueno, gozotik zer izan du Miluze? Gozotik Dirua. bizkotxuak. Hori bakarrik, Ze polita, unkigarria, amaiera aldera aipatzeko, noski. Venga, bigarren aukera bat, ze gustatu zaizu gehien hemen? Zuek, Antxon. Ez, diot. Ondo pasa duzue? Bai. Irabazi duzue, 8 saiotan 3.000 euro. Oso ondo, soleiak iraonak zeretela erakutsita. Bai, horixe. Hemendik aurrera, Australiaraino ez dakit joango garen. Eneri hitzek Erasmusa pixka bat elikatzeko aukera bai. Eta bueno, ni bisita egiteko. Ondo? Bai. Argazkia bidale bikote. Hau pasuek! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Berritasunak, Miluzen. Antza ez dago, hainbeste zarautzarrentzako lekurik eta. Bueno, idoia da nazuek ondo. Bai. Bueno. Orain bai. Orain bai. Nahiko larri ere bili gara, Miluzeren parte izaten da hori, noski. Eta zarautzarrek orain bai, hanek eta inautek zer diote? Helburua beteta. Aurrera Beste egin saio du. bate bai. Bai, ezta. Helburuak betetzen hasita, amaiera arte, aldela? Bai, a ber. Sokatira dator orain. Idoiana, zuek erantzuten lehenak, puntu gutxi horekin. Hartu lekua, eta guazen sokatirara. Denbora, Europako zein herrialdetan dago Lieja hiria? Austria. Belgikan dago. Zein funtziotarako eraiki zuten Pisako dorrea? Paso. Kanpandorra izateko. Zenbat estatu federatu ditu Alemaniak? 10. 16 ditu. Zein hizkuntzatan daude idatzita Don Emiliaga kukulako glosak? Latin. Euskaraz. Benito Lertxundiren arabera, zein baiarak du irriño erromanikoa? Zakit. Paso. Baldor ba, zein astegunetan izaten da Ordiziako azoka? Hortzeguna. Asteazkenetan izaten da, nola zuten abizena eta seme izan ziren estatuetetako presidenteek? Clinton. Bush! Pasta izateaz gain zer izan daiteke makarroi bat? Paso. Pasta bat. Ez postrea, zein udalerritan dago Txillidaleku museoa? Bai! Pasta entzun dugu aurretik. Idoiana, azkar, pasada. Bai. Bai. Albiste txarra finalik ez. Ja. Albiste ona urrengo Miluzen ja veteranoak zeu ezaretela. Bai, ezta? Bai. Daialeko hartuta eroso egongo zaretela. Hau pasue! Boikote! Leher eginda, tira eta tira ari dut da gero. Hanetan jaut. Sok askatuta, doala, beste aldera, ezta? Ondo bikote? Ondo. Helburuak beteta zenioten, Bai. beste helburu bat hau. Bai. Eta helburua finkatzen hasita, zakua. Bai. Bai, zuzen madilu hauen? Epa, ondo entzun, Gogan duzue? Gaur. Hogeita, bai. 28.000 eta 500 euro. Ondo. Ondo. New Yorkera orduan, bai. Ikasi gaia ingo dugu. Bilabonako Zubimusu ikastorako lagunak. New Yorken. Tututore. Kiss Bridge. Ikastola Kiss Bridge. Tukis. Yeah. Tukis. Baita ere, Bueno, baita ere. bai, vale, ondo. Amona Pilar kandelak jartzen egonda, eta, bueno, eman du fruitua momentuz. Ez itzalia, Amona? Finalean anetein haut, beste kandela bat biztu, amuma bada espada aiasakoa banatzen duen. Kirolariak basari, anein haut? Bai. Zer egiten zuan, Arrauna. Erra? Egin haut? Ni ez. Izan nintzen, baina Zertan? arraunlaia ere bai. Bai. Ondo? Enbatan? Bai. Traineran zemat lagun egoten zarete? Egotegea 13 eta patroia. Oso ondo. Anein haut. Zorte hon? Gaur finalean. Kirol hauetan, talde bakoitzak bederatzi jokalari ditu gutxienez. Denbora. Belar gaineko jokeia. Bai edo ez? Voleibola. Beisbola. Izotz gaineko jokeia. Sokatira. Waterpoloa. Kriketa.
Eskubaloia. Roller derbia. Poloa. Futbola. Egia esatu egingo dugu. Une honetan 3 akats bakarrik. Aldaketak egin? Lau akats? Lau akats. Kirol hauetan talde bakoitzak 9 jokalari ditu gutxienez. Futbola beste. Bai, baina futbol zitez. Zer poloa, pero futbol. Aneinaut. Egin dugu ariketa urrezko galdera. Munduan ikusle gehien dituzten 2 kirolak dira denbora. Beisbola. Bai. Indian tabla poloa. Zemuz? Bueno, ondo xamar. Ez da errezena izate lehenengo finala leku hartu eta neurriek eta denporak hartu. Onde bili gara? Futbola momentu baten zalantza. Aldatuta lan egin duzu, Bai, futbol 7 eta hola daulako igual. Futbola. Baina futbol, vale. Ondo, no? Ondo. Bakoitzien zamat, talde bakoitzien. 11. 11. Zema dira 11koan? Nole goke galdera ez da? No. Bai. Waterpoloa. Eizu inoiz eskolan edo? Gogorra kirola. Da, polizia? Gogorra, bai. Waterpoloa. Ez esko eremuan zuzena da? Hemen 7 lagun, aritzen dira taldeko. Voleibola, ez esko eremuan, bai? Talde bakoitzean, 6. Zarauzko martzan, zeterako. Beisbola. Zer? Batzuk egon goia. 9 espero dugu gutxinez. Ez da. Zuzena da, bai esko eremuan? 9 bai. Izotz gaineko hokeia. Jotorpi nahi ni patinen ganien. Zerraza, Gu handizek ara. Baita ere, bai, gravitate zentrua eta... Umetako trauma bat da. Bai, Bai, oso handize da, patine jarri da, pikaratu. Izotz gaineko hokeia. Zuzena da. Aritzen dira talde bakoitzean 6. Tarteka elkar joka ere, bai. Joka eta hokei, denetik. Poesia zaria, Bai, mesedez. Hora begira zaude. Eskubaloia. Eskubaloia zer? 7. Amena bart. Bai. Zegirole ederra, ez esko eremuan, zuzena da, 300 euro apasuek. 7 jokalari, Serrano eta Rillaski tartean. Urtasko pasadie, bai, egingo nuke gustora, Polita, polita. Roller derbia, zer da? Ez dakigu. Ez eskoan jarri dugu. Asmatu dugu? Gurpil gaineko patinajean, oinarritutako kirola da. Eta 5 kirolari edo patinatzaile, zela iratzen dira. Poloa. Ze kirola poloa? Zaldian ibiltzeaz. Poloetakoa, za? Lady Didi esan. Beraz, Poloa badira, esan. marka hori eta ikusten da hor. Bai. Ez eskotik bai eskorak harri dugu. Zuzena da, poloa, bai esko eremuan. Bai, zaldi askotxo. Lau. Lau dira.
Ez da. Sokatiran 8, hortxe mugan, bai, belar gaineko jokeian 11, eta kriketean ere, beste 11 ere. Han eta inaut, 350 euro eskuratu ditugu, 1000 euro eskuratzeko aukera. Galdera. Urrezko galdera. Munduan ikusle gehien dituzten 2 kirolak dira. Futbola, aukeren artean. Ikusiena izango da, seguruna. Bai? Hori horrela da. 3.500 milioi ikusentzule ditu. Beste edozeinek baino, gehiago. Saudi Arabia eta olako geuztek. Anetin jaut. Beisbola, zuzena bada, behitu ze gertatuko den, 1000 luzera etorri, zaraustik, lehen guzuak. Urrezko galdera asmatu, 1000 euro eskuratu. Familia guztia dantzan jarri, zuzena da beisbola. Kriketa, Indian, ikuste asko dituen kirola. 350 euro, lehenbiziko partida, nolabait. Bi jokalari, baina biak oso finak, han eta inaut zei hortan, opaztuek!